Kaixo denei eta ongetorriak Matxerriko koplazarrak podcastaren saio berri honetara. Ni enekoroz naiz, zekintekin bezala topatu nazakezu sarean, eta hau astera doa. Hirugarren saio hau ere tematiko izango da. Eta urriaren 21ean mobilizazioak deitu dituenez Gernika Palestina herri ekimenak horren inguruan arituko gara. Orduan, nola tratatu du karnabalak Israel Palestinan egiten ari den sarraskia? Ze begiradaren manditu? Non jarri du fokoa? Ze modutan kantatu horri buruz? Nola izendatu du? Hasiko naiz, gero ere berriz aterakoan, Jesús Bienvenido, que egindako pasoble batekin, Las hijas de Neptuno orena, aurreko saioan jarri nun beste bat, Las hijas de Neptuno orena baitare, eta deitzen da corazoncitos por Palestina. Gogoratu behar da, Las hijas de Neptuno umen konpartxa badala, eta bueno, pues, horti kantatzen dutela, vale. Ikusiko duzue esan dizudan bezala, umeen kontua oso presente dagoela denbora guztian. Orduan, asko hitz egingo da umez eta umeen begiradatik eta bar. Seguruenik pasadule famatuena edo famatuenetakoa niretzako ezagunena, Las muchachas del congelado deitu zian urte horretan 2009an atera zuten hau, eta erase una vez piensa y párate. Deitzen da pasodoblea. Esan dezakegu pasodoble la vida es bellezko bat dala. Helduak saiatzen dira umeei estaltzen edo, ba gertatzen ari dan barbaridadea ba ez beldurtzeko eta barrez, orduan basikamente hortaz dihoa. Helduak mozorrotzen pixka bat kanpoan gertatzen dan basakeria umeei, ez? Da, bueno, hortaz dihoa pasodoble hau. Neri urte batzutan asko gustatu zaiten autore bada, iruditzen zait asmatzen dunean zerbait oso berezia daukala eta pasoble hau oso markatu daukat. Eta bueno, orduan niretzako izan da bilaketa egin arte erreferente argietako bat kontu honen inguruan kantatzerakoan, ez? Osea, pentsatzerakoan ze kantatu zaio Palestinari. Beti etortzen zaizun pasoblea hau. Orduan, bueno, irutzen zait oso logikoa zela jartza, Las muchachas del congelado, esan bezala, erasen una vez, piensa y párate. Y para ver, a ver si este cuento lo adivina. ¿Qué cuento será que le contará un padre a su niño en Palestina? Duérmete, niño, que están tirando cohetes y fuegos artificiales. Y no te asustes. Si es que estallan los metalos y revientan los cristales, por las nubes vuelan angelitos que van tirando.
ciérrame los ojitos porque el lobo va a venir. Y no hay nada que hacer, que si llaman a la puerta jugaremos al esconder. Va a dormir y Occidente, que es así, retransmite nuestra muerte, los herediarios. Orain jarriko dizudana azken urtekoa da, Donde Fuimos Felices deitzen zan konparsa batek egintzun, neri asko gustatzen zait Donde Fuimos Felices konparsaren autorea, eta urte batzuk eta gero buelta duzan pixka bat bueno, bere erroetara edo esan dezakegu, ez? Eta ba, bastante pozik jaso genun, bereziki ba hori, ba, bere erroetan zegonean egiten zuna gustatzen zitzaigunok. Kontua da, paso doble hau etzula kantatu. Txapelketan, edo ez ez gogoratzen kantatuzunik txapelketan. Izan ere, zuk prestatu itzakezu pasaule gehiago, eta gero, ba, segun pasatzen zean fases edo ez, edo zein narrazoi, deskartatu zakezu, edo tal. Ez izonatzen entzun genunik txapelketan. Eta bilaketa egiten nengo lantzunun, eta egia esan, pase bat baino gehiago eman barri zanion. Irutzen zait, oso potentea dela zatiren batean, bueno, utziko izuet, entzuteko eta zuek esango izue. Titulua da, El fútbol puede ser arte. Orduan, básicamente, esaten du, bueno, pues, hau bizizakezu horrela edo bizizakezu horrela, hau bizizakezu horrela edo bizizakezu horrela, segun zure begira, segun nun jartzen zuen begira, segun nola kokatzen zean gauza batekiko, que por cierto hori egia. Eta bueno, ba, horrela kontatzen du eta abukatzen du esaten duna. Jarriko eten paso doblea nik uste pixkat ezberdina dela. Agian baitu elementu batzuk errepikatzen dianak bestekin alderatzen, baino nere ustez bastante ezberdin dago eraikia. Eta gauza interesgarri bat
honena da 1985ean kantatu zutela. Rotako konparsa bat izan zen, eta trompetas reales deitzen zen. Irutzen zait, aurkitueten letra gogorrenetakoa dela, igual ez basakeri gehien esaten dituna, ez baudelako beste batzuk basakeriak esaten dituztenak, baina ezakit iruditzen zait oso irmotasun handia ematen dio, ezakit ahotsean, ezakit grabazioan, ezakit tonua dan, ezakit letra dan, baina ematen du zerbait, impresioa ematen duna, niretzako. Eta baitare segurazki, ez horren beste, letra punkia izatea, baizik eta gerora gertatua izan dan bezala agian, baizik eta beste garai bat gogoraraztea hitzek, esaten dutenak, nola esaten duten, nola posizionatzen dian eta guzti hori, irutzen zait, gogorarazten dula zerbait, zakit galdua, baino bai, ez dana horren ohikoa gaur egun ikustea edo entzutea. Eta orduan, superinteresgarria irutuztean, egia esan, nire deskubrimento ondinetako bat izan da bilaketa honetan, saio hau prestatzeko egon naiz bilaketa desente egiten, eta hau izan da niretzako sorpresa ondiena, eta interes asko piztu dudan, egia esan. Así que hori, esan bezala, trompetas reales, eta pasodoblea, ez nez gogoratzen laitzen da, baina, bueno, trompetas realesen Palestinen aldeko pasodoblea. Casa sin familia, gente sin hogar, sin futuro son sus grandes males, males de su pueblo, solo y dividido, exiliado y rojo en el olvido, en su tierra natal vive la sin razón. Que sin corazón tribuna la injusticia, la muerte y la traición, mandando a su hermano a sufrir el prisión. Triste sino que tendrá luchando para vivir y levantar su padre. Barkatu ez banago azalpen luzeiak ematen, baina irutzen zait gaurko saioak ez du leskatzen karnabalari buruz gehiegi hitz egitea. Ba, azkenean letra guztiak gai berdinari buruz dialako eta denok dakigulako zer gertatzen den karnabala ez jarraitu arren. Pasoble hau ez nuen ezagutzen eta kuriosoa da, porque autorea, bueno, daukat harreman tenso bat autorearekin. Alde batetik asko gustatzen zait, eta bestetikan, puf, oso, puf. Orduan, segun daukan, asko gustatzen zait, edo gutxi gustatzen zait. Kasu honetan, bastante egun hona zeukala irutzen zait. Seguruenik, nik ez nuke horrela kantatuko, seguruenik ez nuke modu berdinen kantatuko,
ez termino berdinak erabili. Baino, entzundetenarekin alderatuta, nik uste bastante ondo dagoela. Eta orduan hori, ojo por ojo deitzen da pasoblea, eta los makina deitzen da, konpartxa, eta bueno, ez balin bakizue, bera luke erena. Kasualitatez, gainera, bueno, uzen bai azalpen txiki bat ematen, ez dakit urrengo urtean edo urrengo urtean irabazizun, eta gero ukidu garai bat irabazituna txapelketa pila bat. Orduan, hau da Aro Loriatxuaren bezperetan kantatutako zerbait. Ea ze iruditzen zaizuen. Por diente, dice la ley de los judíos y la aplican desequilibradamente. Frente a la piedra del palestino, desplieguen tanque y respondan con ataque y con bombas de racimo. Ya no te acuerdas, pobre judío. Cuando tú eras el perseguido, cuando rompías los cristales en Berlín, cuando llevabas como una cicatriz un brazalete con la estrella de David entre gentíos. Y ahora, hijo de Salomón, la venganza te ciega, la cruz es ganada, hoy la desentierra. Países más amigos, se laven las manos en tu honor, porque son tan criminales, son iguales de asesinos. Mientras que no tengan tierra para justicia y libertad, los palestinos. Urrengo paso lea, Granadako konpartxa batek ekarrizun, El Último Imperio ditzen zan konpartxa hau, eta niri pertsonalki asko impactatu zian, 2024ean kantatu zuten, eta beraz, Palestinaren aurkako azken eskalada ematen ari zan momentuan izan zan. Orduan, atentzio asko dituzun, oso presente zegoen gai azalako, sarean hitz egiten zan gai bazan, kalean hitz egiten zan gai bazan, mobilizazioak zeuden, protestak zeuden, oso presente zegoen gai azan, meio karnabarrean, ia ezan kantatu. Eta hau izan zen, lehenengo letretakoa entzununa urte horretako karnabalean. Eta horregatik deitu zian atentzio asko, gainera ez neukan kontrolatua, konparsa hau, zen hori berriz gogoratzen dut, 150 talde dira, ez dira beti berdinak, orduan, igual urte batean ateratzen da bat, eta gero egoten da hiru urte atera gabe, eta berez ateratzen da, orduan oso zaila da denak kontrolatuta dukitzea. Eta bueno, nik hau ez neukan kontrolatuta. Eta bastante gustatutzean, ez dakit nola sartuko dan, ez dakit hemendik denbora batera nola sentituko eta baino, egia esan gustora entzun nun eta bastante pertinente iruditutzean. Orduan, bueno, utziko izuet, hau zan ziur jarriko nun pasoblea, ban euskalako hain bat eta ez nekin zintzu sartuko nituen eta zintzuk ez, hau ziurnekin sartuko nula, así que bueno, ea zer dio zuen. Mm.
que sepa a los jóvenes que crecen en aquella vieja tierra al cobijo de un pesebre. Dio la luz el elegido para salvar a los hombres, y desde entonces su sino fue cuidar al más débil y pobre, y que su enseñanza siempre recordaba amar a los demás igual que a ti mismo, que por el pueblo al Estado se enfrentaba sin que nunca le importara su castigo. Y así él murió en la cruz, al paraíso, a la herencia del Padre por los siglos de los siglos. Pero no olvides contarle que esa tierra también es testigo de cómo asesinan a niños por haber nacido en suelo palestino, teniendo a Israel por verdugo, Estado opresor y asesino. Esta es la verdad de aquella región, transmítesela pa' que alce la voz y el mundo de una vez tome partida pa' acabar con este crimen. Rengo jarriko izudan paso doblea Los Trasnochadores ena da. Voy a contar hasta 20 ditzen da. Eta, bueno, Los Trasnochadores da Jesús Bienvenidoren konparsa. Lehen ume kantatu dutena, baino helduetan. Osa, orain ikusiko dugu nola idazten dun Jesús Bienvenidok helduek kantatzeko. Hori, 2008-2009 inguruan da. Eta, bueno, berezitasun bezala, norbait interesatzen bazaio, aher, igual pizikat marujeo da, baina Kaizen nola oso gauza jakina den, ba, igual. Gero Kaizeko alkate izan zen, tipo oso, Kaizeko alkate izan zena, konparsonetan ateratzen, eta hori, pues hori da, haian, Kaizeko karnabalean, zale ez zeatenek, pues, eukiezak ez zuen elementu bitxi bat, eta hori, igual Spotifyko galdera egiteko, galdetuko izue dena da, ze gustatzen zaizue gehiago, Jesús Bienvenidok nola idazten duen umentzako, nola idazten duen helduentzako, gai berdinaren inguruan, ezakit, igual hori galdetuko izuet, así que a ber zer esaten dia zuen. Eta bueno, zen zaituztet pasoblearekin, voy a contar hasta 20. Fuera bien vivida, fuera bien, y ojalá que tenga suerte.
Gaur amaitzeko ohitura bihurtu duten zerbait egingoet eta berriz jarrikoet kasapuertako txirigotaren pasoblea. Hau izango da azkenengo aldia jarrikoetena segidan amaierako pasoble bezala. Gero aldatukoet beste batera eta teorian hortik aurrera beste horrekin amaitukoet. Gora zaizu eta amaitzeko urriaren 21ean mobilizazioak daudela dituta Euskal Herriko herri eta hiriburu gehienetan, ezakidu guztietan. Orduan, animatzen zaituztet jutera, animatzen zaituztet eta hien berri ematera, eta urrengo arte. Pentsatzen nago, astelenetan egitea saioak astelenetan igotzen astea, eta ja, maiztasun finko bat eukitzea, asterokoa, baino ikusikoa. Orduan, printzipioz esperona zakezu urrengo astelenean baitare, baino ikusiko dugu, bale? Orduan, lehen esan bezala, kasapuertako txirigotaren, pasoblearekin uzten zaituztet, eskerrik asko, neinu iritsi balin bazete, eta aurrengo arte. Yo sé que van a decirme que aquí no pega este paso doble. Porque lo que toca ahora es disfrutar. Lo que pasa es que la rabia que tengo es tan grande que no se me va de adentro ni el carnaval. Yo salgo en chirigota pa' desahogarme con el humor. Pero es que ya el chiste no aguanta ni tanta vergüenza ni tanto dolor. Yo me cago en todos los muertos de Netanyahu. Igual que se cagan los de la humanidad. ¡Olé! Porque cada niño o niña que está matando son hijos de mi país y de mi ciudad. Yo me cago en todos los muertos de Netanyahu. Su estado y toda la farsa internacional. Que mira con cara tonto el asesinato de reuniones de caricatos que solo muestran complicidad. Y luego querrán que no vengan atentados, el terrorismo lo han consagrado bajo los escombros de un hospital.